Udako balantzea. Ondare jardunaldiak urriaren 19 azaroaren 3. Behobia Donostia lasterketara joateko autobusa. Erreportajea. 40 gehi bat euskal zinebilerak ikusle kopuru handia erakarri du. Asteburuan, moteletik hobetzera egingo du eguraldiak. Iraila igarota, heldu da udak Lekitora erakarri dituen bisitari kopurua ezagutzeko ordua. Turismo bulegoak 17.000 bisitari baino gehiago izan ditu uda guztian zehar. Gehienak noski, uztailean eta bereziki abuztuan. Hori bai, aurreko urtearekin konparatuz, turismo bulego zerbitzura jo dutenen kopurua jaitsi eginda. Behar bada teknologia berrien erabilerak, informazioa bilatzeko ematen duen erraztasuna izan daiteke horren arrazoietako bat. Bestalde, itsasargiak 1000 bisitaritik gora jaso zituen, Marierrotak 500 eta Elizak 2000 inguru. Aldiz Kitxok, Lekitxoko merkatarien elkarteak, udaren balorazio oso positiboa egiten du. Horrokorrian, Lekitxon ongurtian, jente asko ibili da eta merkataritza oso positao. Pasatean ezin gaila bizi, udako salmentaki. Gu bihar duguna da Lekitxon neguan jente gehiago etortia eta zeo zer bihar dugu. Eta gu elkarte modura gabitzaz buru belarri ia zer aldanein edo zer. Eta udaletxeaz, gabitzaz bihar asko etxen, ia neguan ia zer aldanein. Ostalaritzatik ere, udan jende asko ibili dela adierazi dute. Uda oso neuki dugu, abuztuan iraga Josua kompleto, jentia oso posizun da, esan gaitzu errepetiduko da bela, batzuk jarre zerbia indabe, eta hori gube oso pozik da datorren urterako gogo askoaz. Aste honetan hasiko dira urriaren 19 azaroaren 3 bitartian ospatuko diren ondare jardunaldiak. Aurten, emakumeen emaria izango da antolatu diren ekintzen erdigunea. Asteko urriaren 19 hogeita batera, bihartik domekara, argazki erakusketa egingo da Barandiaran aretoan. Eguzki dantza edo emakumeen aurreskua Lekitxon izenekoa. Gainera urriaren 20an, Zapatuan, goizeko 12etan, San Pedro betik hasita deieikekuen irteera eta sareginak lanean ikusiko ditugu. Ondare jardunaldiek azaroaren 3 arte iraungo dute eta astero hainbat ekintza egongo dira. Adi eta ez galdu gure herriko kultur ondarea ezagutzeko aukera. Udalak eta Amandarri kirol taldeak Behobia Donostia lasterketan parte hartuko duten herritarrentzat joan etorriko autobusa antolatu dute. Izena emateko kiroldegiko harreratik pasatu behar da, eta kiroldegiko bazkideek 3 euro ordainduko dute autobusagatik, eta bazkide ez direnek 5 euro. Azaroaren 11an egingo den Behobia Donostia lasterketa 1919an ospatu zen lehenengo aldiz. Aurten, 54. edizioa izango dugu, eta jada erreferente bilakatu den lasterketak milaka korrikalari batzen ditu urtero. Lekitxotik autobusa azaroaren 11an goizeko 7:00 irtengo da geltokitik, eta Donostiatik bueltako ordua gutxi gora bera eguerdiko 2:04 izango da. Lasterketara joateko bazara, hurbildu kiroldegira eta eman izena. Apuntatzeko azken eguna azaroaren 9 izango da. Bihar, urriak 19, iluntzeko 8:30 aurrera ikusgarri aretoan, ergela antzezlan entretenigarri bezain barregarriaz gozatzeko aukera izango dugu. Sarrerak salgai, kulturretxian eta traolan 10 euroren truke. Noiz ezatu zenun, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nituenean. Oreña. Kalil, industrialguneak, ibaiak eta padurak bat egiten duten hiriko periferian bizi den gazte deserrotua da. Kalilek alduen moduan egiten du aurrera,
eta Ibai Ertzeko etxea anaiarekin konpartitzen duen furtibo zahar batekin pasatzen ditu egunak. Marek, Paduraren uhertzean, maitasuna eta desamodioa, kidetasuna eta mendekuaren denbora markatzen dute. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur zerua lainotuago ikusi dugu eta tantaren bat ere jauzi da. Iparraldeko haizea nagusitu da egun osoan eta temperatura maximoei dagokienez 2 gradu jaitsi dira. Aldaketa handirik ez barikuan, hodeiak ugariak izango dira beste behin, goizean batez ere, eta baliteke noizean behin euri pixka bat egitea. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura ez da gehiegi aldatuko. Zapatuan oraindik ere hodei desenterekin jarraituko dugu eta baliteke hemenka zertxobait bustitzea. Dena den, arintzeko joera izango du egunaren bigarren partean. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira. Domekan giro eguzkitsua gailenduko da eta temperatura maksimoak zertxobait igoko dira. Baina hala ere ekialdeko haizearekin sentsazio freskoa izango dugu. Hurrengo astea zeruan giro antzekoarekin hasiko dugu, baina iparraldeko haizeak giroa asko hoztuko du. Arrakasta handiarekin agurtu da 40 gehi bat euskal zine bilera. Berrikuntza ugari proposatu zituen edizioak, bere irabazleak eman zituen ezagutzera aurreko ostiralean. Lehiaketan izan diren 20 film laburren artean, Pello Gutierrezek zuzendutako Zain izan zen, film onenaren saria eta urrezko antzarra eraman zituena. Era berean, zuzendaritza onenaren saria, Miren Mujikaren Xelfonek irabazi zuen, eta gidoi onenarena Igor Rezolaren Fabrikak. Bestalde, aurten lanak ikusten zinemara joan direnek, haien botoarekin ikuslearen saria erabakitzeko aukera izan zuten. Eta irabazlea, Eukeni Arriortuaren Pastoreak dokumentala izan zen. Aipagarria ere Lekitxon edota Lekitarrek grabatutako irudi zarren erakusketak izan zuen harrera ona. Ganbaretan ezkutuan zeuden irudiak berriz argia ikusi eta herritarrengana hurbilduz. Era berean, 100 ikusle inguru batu ziren lehiaketaren egun bakoitzean ikusgarri zineman, azken urteetako kopuru handiena. Zalantzari gabe, ikusleak izan dira aurtengo euskal zine bileraren protagonistak.